nire kasuan euskara, ba, betidanik lagundu izan nauen adiskidea laguna izan da. Euskara sartzen nintzen irakurtzen, idazten, nire hitzak sortzen, eta orain ba, betiko lagun horri ba, zeo zer zordio dara sentitzen dut. Eta euskaraz idaztea, sortzean, nire musika egitea, ba, betiko lagun horri zordio dana itzultzeko aurkitu dudan bidea nire modua izan da. Euskara guretzat ez da erraminta bat. Guretzat euskara da, ba, gure kulturaren atal guztian ardatza, eta gure barruan sentimenduak ere margotzen dituena, eta ba, hori musikarekin nahasten baduzu, hori da, sortzen da sekulako sentimendu leherketa.